aurten sentitu nahiz inoiz, baino indar gehiokin, gogo gehiokin, zakit ilusio hori. Konpainiakin batera barrutik bizitzen sensazio hori. Eta zergatik ez, aulkian egondare zergatik ez. Ze politan nik aukera hori eukitzea, gure gizartean antzeko egoeran dauden jendeai ere erakustea posible dela. Eta guk ere eskubide berdina daukagula, jaiez disfrutatzeko. Koalare badazpada ere badakit eukiko dudala nire atzean jendea bultzatzeko prest. Daramate urte pila bat borroka horretan eta pixkanaka gauza normalizatzen dugun eta hasten geran jai parekide batzuk, benetako jai parekide batzuk eukitzen. Haupa Hondarbiko jaiak, haupa Jaizkibel eta gora Guadalupekoa.